Non, gaur bidai interesgarri bat egingo dugu. Txikitik handira joango gara. Mailaz, peatomikotik hasita. Maila atomikora. Molekula mailara. Zelula mailara pasatuko gara. Organo aparatu eta banakora. Maila bakoitza horrekoa baino konplexoagoa da, bai egituran, bai funtzionamenduan. Maila azpiatomikoa osatuta dago protoi, neutroi eta elektroiaz. Maila atomikoa izaki bizidunen parte diren bi elementuz dago osatuta, hala nola oxigeno atomoz, hidrogeno atomoz eta beste hainbatez. Maila molekularra sortu egiten da aurreko atomak elkartuta. Bereiztu egiten dira biomolekula inorganikoak, bizidunetatik at agertu aldirenak eta biomolekula organikoak bizidunetan agertzen direnak. Hemen adibide batzuk ditugu, ura eta gatz mineralak inorganikoak izan da, organikoen adibideak izango lirateke. Lipidoak adibidez, proteinak, kaso honetan hemoglobinaren parte bat da, eta azido nukleikoa, kaso honetan ADN-a da. Biomolekula horiek elkartuta sortu egiten dira egitura konplexuagoak. Adibidez, hemen ikusi egiten dana zelula mintza da, oso ondituta. Hemengo unitateak izango dira aurreko diapositiban ikusi ditugun lipidoak edo koipeak. Eta hauek izango lirateke proteinak. Bueno, ba, mintz hau, zelula mintz hau, izango litzateke urrengo organuloaren marratxo hori. Ikusten duzu hemen handipin gitxiago dagoela. Egitura hau izango da erretikulu endoplasmatikoa. Eta mitokondrioak beste organuloak dira eta hauek dira. Organulo bakoitzak bere funtzio espezifikoa izango du. Zelula maila izango da bizitza duen lehenengo maila. Unitate morfologikoa, fisiologikoa da genetikoa dela esaten da. Egiturarik txikiena da bizitza duena, osagai, beharrezko osagai guztiak dituena. Bizi funtzio guztiak egin aldituena. Eta zelula oro dator beste zelula batetik. Badaude hainbat zelula mota gure gorputzetan. Hemen baditugu adibide batzuk, hau adibidez neurona da. Hau obuloa da eta espermatozoideak. Hauek gihar zuntza da. Adibidez hauek nukleoak dira. Leukozito eta eritrozitoak ageri dira hemen eta hemen adipozito bat adibidez. Gero, zelulak elkartu egiten dira. Antzerako itxura eta funtzioa duten zelulak elkartu egiten dira ehun maila osatuz. Adibidez, kondrozito izeneko zelulak elkartuta kartilago ehuna sortu egiten da. Osteozito izeneko zelulak elkartuta hezur ehuna sortzen da. Adipozitoak, aurreko diapositiban ikusi ditugunak, elkartuta ehun adiposoa sortzen da. Bai eritrozito eta leukozitoak odolaren osagaiak dira. Eta zelula epitelialaz osatuta egongo da azala. Organo maila elkartu egiten da ehun mota desberdinak elkartuta. Organo batek funtzio espezifiko bat eukiko du. Adibidez, hemen dugu masailezurra. Masailezurraren barneko egitura hemen ikusi egiten da. Eta begiratu egiten baditugu egitura txikitxo hauek mikroskopioz, hezur ehun agertuko zaigu. Eta hemengo puntutxoak izatez osteozitoak dira eta hemen zirkulo handia odena izatez odolodia da. Beraz, epitelio ehuna egongo da bertan. Beste organo adibide batzuk baditugu bihotza, giltxurrunak, birikiak, urdaila eta hainbat. Organoak elkartu egiten dira funtzio bat osatzeko. Organo desberdinak elkartu egiten badira funtzio fisiologiko bat egiteko aparatuak sortuko dira. Organoak antzerakoak baldin badira sistema osatuko da. Adibidez,
Hemen badugu digestio aparatua, organo desberdinez osatuta, arnas aparatua, irais aparatua, zirkulazio aparatua, bihotza eta odolodiekin, ugal aparatuak, eta beste hainbat sistema. Eta elkartuta aparatu da sistema horiek, organismoak banakoak agertuko zaizkigu. Bueno, hau da bidaia, errepasatuko dugu, aspe atomikoa, atomikoa, molekularra, organuloak, zelulak, eunak, organoak, aparatu eta sistemak, eta banakoak. Hortik aurrera dauden beste antolaketan mailak, ekosistemak ikusten ditugunean ikusiko dugu. Eta gogoratu, maila abiotikoak bizitzarik ez daukatenak izango dira organulor arte, eta hortik aurrera bizitza agertuko zaigu. Zelula dalako oinarrizko unitatea.